Beno, azken txampan sartu gara, Ataun Irratiko bidertzean saioan, eta hementxe, gaur faltan botako dugun pertsona baten atala zabaltzera goaz, Leire. Bai, bueno, zuek ez ez ezautu azkenen Anez, Ane gaixo dago. Ez dut nahi da joko baino. Ziur gu entzuten dagoela momentu honetan, baina etxean geratu behar izan du, tamalez. Bai, Ane, zure omenez, gaur ekarritut BuzzFeedeko 3 test. 3 gonbidatu, BuzzFeed da testak egiten dituen, testak biltzen dien webgune bat. Orduan ekarritut 3 test, eta bakuitzek inbarko dezue test bat erantzun. Baina kondo aipatuko liguken moduan, Leire, bere 3 sintonietako bat behar dugu hau zabaltzeko, eta betiko dilema, 3 sintonia eta 3etatik zein aukeratu. Bat bi edo 3, baina beti berdinarekin amaitzen dugu. Ezagit botazuk zenbaki bat, Leire. Bi. Bigarrena. Nik esango nuke ez dela beti aukeratzen duguna, baina nek esango liguke baietz. Baina, gaur, honekin egingo dugu. Bidertzean. Testez zoroa. Everybody makes mistakes. Ane gustura egongo litzateko orentxe Hannah Montana entzuten, Seguro etxen saltoka idela baina. Leire, zuretzako gaur Aneren testigua. Hoi da. Esan bezala dauzket 3 test, eta testak ez dauke bata bestekin ze ikustekoik. Orduan, Joar, esango ditut zeren ingurun dien eta lortzen duenean arten ados jartzea, zeinek zer erantzun? Ados. Bale. Lehenengo testa dare, umen izen pilo bat, eta horren arabera, erantzutezun arabera, esango izuet, zodiakoko ze zeinu zeaten. Noiz sartu. Beste beti bezala tango metodologirik keinu matikeko, esango izuet, imarko zuena da, basoko txabola bat montau, pentsatzet hemen galderak izango diela, lekue materiala eta abar, eta esango izuet, ze animalio, ze kriatura magikok, bestuko zaituen bason. Oia bigarrena. Eta 3garrena da, trifulka sortu daikela, erantzun galdera batzuk eta esango izuet Formula 1ko zen lehiendakin elkarranatzituzun bibrak. Venga, ni lehenengo erantzukot eta hoeneko jutziko diot. Zaba, Esta neza baso, rade. Bai, piko, montatzea eta esan dia biaiz esan bolako, naikoek lehenengo erantzun. Bale, zeinek, bate nahi doa, hasi, ala ordenen. Ordenen. Zodiakoa. Asier. Umen izenak. Vale. Asmau bardezu, aukera bardezu, neskantzako izen bat. Esango zizut, dare, 2, 4, 6, 8 izen. Aukera oitatik bat, o ni nahi duten bat botadiket? Ez, da botatik. Botatik, bale. Bale, nahi baztu jarriko izut ordenadore hola eta zuk ikusteko. Bale, entzulentzako baita. Foebe, Silvi, June, Charlotte, Beatriz esan dekezu nahi baztu, Elsie, Daisy eta Clara. Etzat bat, asko gustatzen, baina June bat aukeratzen. Zaitena da bakarra aukera, bai, Junea bakarrik. Bale, bigarren galdera. Aukerau, ume txiki mutil baten izena. Isaac, Sony, August, Theodor, Behau, ez da pronuntziatzen, Archie, Alexander eta Brooks. Nik Brooks hartuko nuke? Bai. Sony ez. Aldarrekoa, Jose. Sonekin aurra bat. Ez. Io gorago, Isaac gustatzen zait eta Archire bai. Baina inglesa die. Gusto raro dazkek. Bea, inglesa guri izango zen Mark, adibidez gehiago. Baina Brooks. Brooks ondo dau. Igual ese gabe Brooks. Eske azkeneko ese horrek. Baina venga, bai, Brooks. Nahi gustatzen Brooks, ados nauzokin. Bale, aukera uneskantzako izen bat. Grace, Evelyn, Sofia, Harper, Autumn, de repente, Edith, Jasmine eta Lena.
Lena. Politxe da. Aukerau, mutilen amain elduxagon izena. Malcolm, Lucas, Edward, Thomas, Otis, Franklin, Travis eta Oscar. Nere amantzako ni izan barri nintzena dalako Lucas, aukeroket. Toma! Oainen eskal dugontzako izena. Alice, Juliet, Matilda, Ophelia, Willow, Florence, Mabel eta Scarlett. Ba, eske... Jesus, beste mutien izen bat. Anthony, River, Benjamin, Harry, Leo, Cyrus, Ernest eta Sebastian. Leo. Beste neskan bat. Aurora, Eleanor, Isabel, Celeste, Freya, Eloís, Lili eta Aria. Aria oso politxe da. Bai, baina Freya ere bai, Aria. Beste mutientzako bat. Adrian, Noah, Alfred, Harvey, Caleb, Arthur, Elia eta Daniel. Noah. Uste zeu laguran. Bai. Eske igual, Jesus, hondik ez du bukau. Venga, beste neskantzako bat. Oia, monantzako lez. A ver, Amelia, Violet, Elisa, Catherine, Penelope, Rachel, Ivy eta Delia. Gari jogura. Delia politxezan, Delia zin azkena. Delia bai. Rachel. Hemen, vale. Aurki bukaera izan barrauke, ja, esan nahi zut. Beste mutien entzako bat. Aikionak. Oliver, Jude, Zachary, Roman, Spencer, George, Liam eta Forrest. Liam gustantzat, baina Jude bai. Jogrago. Eta Oliver repolitxa, Oliver. Ai, vale, jo, spoiler. Ai, leire. Dikusi. Es que bakarri salta. Dikusi. Vale, uretako signoz. Cáncer, Escorpio edo Piscis. Ez dituzte koinzitzen. Ez que nik problema dauket zodiako ginda justu naiz limitekoa. Ni maiatzen 21 naiz. Eta batzutan naiz ustet Geminis, eta bestatutan Tauro. Konfunditzen naiz. De mayo, signo. Ez que periodiko batzutan nok Tauro eta bestatutan Gemini. Ba, hemen jartzen dugu Geminis. Baina ez, Cáncer, Escorpio, Piscis. Osa, nik izan diket. Bueno, jartzen dugu zela emozionala, profundoa, sakona eta intuitiboa. Basea? Bai, baina zodiakok irakurtzen dezun nero beti esaten zu ostrak nolako. Orduan, ez du faiatzen. Bueno, ba, ados zare honekin. Bai, oso ados, leire. Zemuz joku, Ondo. Ja, puntotu zitut. Etorkizunako balitu. Oso inglesa dira batzuk, Bai, baina batzuk politxea zeren, Referentzia asko, Birminghamen igual. Vale, bueno, bi faltan, Andoitz, eneko Andoitz. Lehenengo. Azken hauen atzeko. Bueno, responde este quiz y te diré con qué leyenda de la Fórmula 1 compartes vibras. Serio dijo, Vale. Elige tu gran premio favorito. GP de Italia, de Miami, Bélgica, Arabia Saudí. Bélgica. Vale. Monza ez, Es que Italia, según zendeken, es medio tengo baina goio zerek. Bueno, bigarren galdera. Vale. ¿Con qué escudería te identificas más? Ferrari, McLaren, Red Bull Racing, Mercedes. McLaren. Vale. Hirugarrena. ¿Cuál de estos logros te parece el más destacado? ¿Tener la mayor cantidad de campeonatos de pilotos? ¿Mantenerse en la Fórmula 1 por 20 años? ¿Ser pionero en las mejores técnicas de manejo? ¿Que todos me amen sin importar que sea de otro equipo? Lehenengoa. Mayor cantidad de campeonatos. Vale. Si pudieras tener la habilidad de un piloto de Fórmula 1, ¿cuál elegirías? Reflejos, velocidad, resistencia, mentalidad. Reflejos. Nik alaukero nuke, egia esan. ¿Qué palabra define mejor tu personalidad a la hora de conducir? Paciencia, agresividad, estrategia, impulsividad.
Agresividad. Osa, geineko karretera gana honen kontu zibili. Beste baina apologekin men agresibidadei. Gaur egunen, zein da zure Formula 1ko piloto favoritoa? Lando Norris, Gabriel Bortoleto, Liam Lawson, Lewis Hamilton. Pronuntzia txarra imarima barka. Ez, daren pilotokatik arritu. Lando Norris. Vale. Hau gola jatorra taula omen da ez? Segundo ere TikToka, tipo majete omen da. Joa, dakizu, perri? Bai, eski ata izan zat TikToken. Ata izan zat, nik azte bilau. Vale, azkeneko galdera ematen donez. Ze monoplaza gustoko zitzazun konduzitzea? Bideo barraukezu irudie. Bueno, dare entzulentzat gorri bat, hori bat, beltz bat, eta Red Bullekoa azkenekoa. Red Bull zarra eta berria, bakarren ondela utxiko eta Ferrari zarra. Ferrari zarra. Lehenengoa. Bai. A ber, ikusi dezkatu, Bai. Danak igual. Lau erreda eta aurrea. Aukero oso? Bai. Osea, Ferrari zarra. Izeño kerokoan. Nik Ferrari zarra. Bai. Hemen parentesi bat, nire izeon etxen ergonen dau Ferrariko otako kotxe baten errueda benetazkoa. Bai, Bai. Michelin... Eta nola lortu da? Nire familiko, osaba zan oso zalea, da, eta juten zan zirkuitota, eta bastak nola bat lortu zon. Bai, Eta errueda puska hundi bat dago etxestu. Karrera. Bai, benetan, pieza historiko bat dau. Vale, jazta, behizte spoiler. Nik ez da pronuntziatzen. Michael Schumacher. O lo que sea. Ondo. Nola da pronuntziazia? Ontsi bat zaila deakin elkartza, baina... Vale, irakurriko izut ze jartzen don. Al igual que esta leyenda de la Fórmula 1, te caracteriza tu intensidad y determinación implacables. Además, eres sumamente versátil y lo mejor, la gente te adora pues sabe que tendrás de ese gran competidor hay una excelencia persona. Que detrás de ese competidor, Barkau. Adosare, bai ez... Historiko pilotoiko bena. Igual Axel da Josuk igual diskutiko be, baina... Osa, orduan bai, orduan eharkigoaz. Sondo? Lehen guk egin dugu eta Cavendish atera zaigu, ala, Laine? Zein? Guk egin dugunean lehen Cavendish etzaigu atera. Cavendish ziklistea da, ez? Bai. Atera zaigu. Bai, igual Cavendish baten. Zein zen, bai. Ez dakit? Bai. Ez dakit. Nenez akordatzen. Nezi sonatzen Cavendishik Formula baten, baina igual piloto zarren bat. Ezin delako orain atzera egin, baina... Nire horrelako zerbait atera izan asonatzen. Bai? Bai, izan dike. Alonso zaleke bat. Korrek egin. Earki, andoitz, azkena zutzat. Hemen titularra da, erderaz. Arma tu cabaña ideal y te diré qué criatura mágica te protegerá en el bosque. Ojo. Torto. Vale. ¿Dónde estaría tu cabaña? Dare irudik eta, entzulentzako. Laku baten ondon, baso baten sakonen, en una colina con vista épica, menditontor baten, lorez ingurautako belartzari baten, zea baten, urjauzi baten, ala flotatzen misteriosamente sobre el bosque. Ze momentutan... Aukera nemata da flotando misteriosamente. Vale. Zein azuzako txabola politena? Jo, eskiok deskribatzea... Oita nadie politxeke. Irugarrena bildurgarrena. Netzako politena igual hau. Nik irugarrena semanon. Bai? Laugarrena. Hau? Vale. Esan marron berdez ingurauta, danak bezala. Hoi justo. Vale, zure egongela favoritoa. Sukaldea, komune, kuartoa, sala... liburutegie ala invernaderoa. Liburutegie ez handet. Ez que okosa politxegie, justo, osak, ez da nik udi politxe dauzka. Liburutegie hortan bizin daike. Desde luego. Ez da invernaderoa hola. Vale, kolore asko dago, Bai, ez da itzeba, bai. Vale, zer kezendo falta etxe barrun. Tximini erraldoi batek, 1000 argi eta kandela, irakurketako txoko bat, landarek eta landarek, poziokiteko mai bat, eta un gato que no sabe si es real o un espíritu. Joder.
Bueno, tximenia esan, hotzik ez pasatzen. Azkeneko ere oso guapo. Vale, nola ikusiko zan zure jardine? Pasarela luze batekin, mai batekin, lore pilo batez ingurauta, ez dakit kobazulo estilo baten. Kobazulo estilo baten. Kobazulo baten. Txakur batekin. Vale, ze usai egongo litzake zure etxen. Kanela eta egurre, lavanda eta eztie, lluvia y tierra mojada, landarek, inzensue, ala inberri daun jana. Jana. Vale. Ai, ala, ya está, jo, beizte. Bueno, Fénix miniatura bat. Hoi izango da, babestuko zaituna. Abe Fénixe da, hilda gero beize berpizten dien oitako. Bere hautxetatik. Harry Potterrekoa. Hoi da, bai. Bueno, Andoitz, hemen jartzen donan arabera, parece adorable, pero es fuego puro. Esta criatura revive cada vez que ardes emocionalmente y siempre te ayuda a volver a empezar. Te da calorcito, consuelo y un poquito de drama cuando hace falta. Gustosa. Eta compañero txarra. Hemendik aurre urruna juten zaren mendia, bakizu dokezula Abe Fénix bat zure ondon. Bai. Galtzen maztea, pues ya está, bakizu. Hoixen, hau izan da gure gaurko inkesta zatie. Ane, esperoet arroa edotea. Bai, espero baiet. Bai, ez da. Noski. Bai. Ane, gustatzen zaio, pixka bat, ez dakit, gure bi pareten artetik ateratzea eta bestelako gai batzuetan murgiltzea. Egi esan, inkesta kuriosok izan die. Oso. Bat aukera dut Formula 1ko esan dut, venga ba. Bai. Gustoko zaie, interes pixkat. Baina gero bukotakon nik pasa nahi dut, Formula 1koa? Bai. Bale, itxite direkin goizu. Bai, hoixe baiet, hementxe irekita. Oso ondo Joar, zer diozu? Zuek testa egiten ari zineten bitartean, erredakzioan zegoela konturatu naiz Gepeto eta mezu bat idaztea. Pentsatu dut berari, oraindik ere demora badugunez, aprobetxatzeko, eta berari, torto, Ataungo Gazte Asanbladaren inguruan ere galdetzeko, eta, baina zer dioen, ez da? Beraz, zabalduko dugu tartetxo hau. Bide ertzean. Osaba Gepetoren deskribapena. Guk egiten duguna da, Gepeto gure erredakziokideari, hilabetero estudiora datorkigun gonbidatuaren inguruan galdetu. Eta, batzuetan asmatzen du, besteetan ez du asmatzen, oroar bai, Leire? Bai, normalen oso ondo. Eta pixkat bildurre ematen da baitare, Batzuetan bai. Aste honetan egon gara lanean aipatzen, zakit, gure inguruan galdetu eta ze esango liguken, eta nik noiz edo noiz probatu dut, eta barbaridade bada, bai, ez dakit, informazioa ateratzen du toki guztietatik. Eta ez dakit, galdetu dugu, Torto Ataungo Gazte Asanblada ezagutzen duen edo ez, Leire, ze esan digu? Gepetok erantzun du ondorengoa. Torto Ataungo Gazte Asanblada, Ataungo Gazteek osatutako herri talde aktiboa da. Gazteek herriko bizitzan parte hartzeko eta ekimen propioak antolatzeko plataforma gisa funtzionatzen du. Adibidez, 2023an, Ataungo botika etxearen erabilerari buruzko hausnarketa prozesuan parte hartu zuen, beste herri eragile batzuekin batera. Prozesu horretan, gazteek espazioaren erabilera eta funtzioi buruzko iritziak eta proposamenak partekatu zituzten. Horrek erakusten du, Torto Gazte Asanbladaren konpromisoa herriko garapenarekin eta gazteen beharrak kontuan hartzeko ahalegina duela. Gainera, Torto Gazte Asanbladak oargi izeneko espazioa erabiltzen du bere jardueretarako. Espazio horretan, hilean behin kontzertuak, bertso afariak eta mus txapelketak antolatzen dituzte besteak beste. Hala ere, oargiren egoera fisikoa ez da egokiena. Irisgarritasun arazak ditu eta lurra egoera txarrean dago. Ja ez. Eta artista bantzuntzako alare hoi positiboa da. Bai. Eta saitzen du, bida Gepeto ez da jatorra.
Horrek erakusten du gazteek espazio egokiagoak behar dituztela beren jarduerak modu eroso eta seguruan garatzeko. Labur bilduz, Torto Gazte Asemblada Ataungo gazteen arteko elkarlana eta herriaren garapenaren parte hartzea sustatzen duen talde aktiboa da. Herriko ekimenetan parte hartzen dute eta gazteen beharrak eta interesak kontuan hartzeko lan egiten dute. Bueno, ojo, Bai. Ni botika etxeko nahi aluzinetariatu nahi zuen. Hoi, Maria horre bizan tarten esango. Gideik ez. Ba, pentsa jepetok bazte kila eta guk ez, Eta tango tarima flotante hoi famosoa dela, ja. Bai. Komentau dik, esan diak esan zon? O ez, bai ez? Bai. Bueno, joar, hainbatzetan aipau duten Mutiko tata dentso, Mutikok elkarrezketa baten esan zon, Ataungo tarima flotantea errazala, basikamente. Kantatu don leku guapona, eta gero afaltzen oso ondo eman ziela baitare. Bueno. Ba, @Mutiko bakizu. Eta beste dozin taldeek etorri nahi bado idatzi lasai Gazte Asambladaako. Espazio handi, Guke idatziko dieu, seguramente. Bai. Beixarmadok, holako lurro baten da. Ez da espero. Elizai pegauta, esperientzi nik uste uniko izan dikela doi. Horre hontzan kontzertu bat baita, Zopilotesta Unidad dela besa jozunen da, nik, recuerdo bakarra dauketena da, bertan ero ibar nintzena orduan kantan. Zopilotesek jozunen no es extraño, ez da izein da, danak saltoka, eta... Gaino ben kontzertun, montaten bera jatxe nintzen pixeikia eta hor txiko zinun lurre, hola, guiti eta zan gora bera. Jendek ide bat itiko, zuke hondek ezuk, hola, jende asko moitzan ere balin bada, zuk geldi, zu moitxube, baina inguruko jendeen saltokin, zu moitzen zaz, zuk nahizta ez nahi izan. Bai, trampolin ba. Trampolin bat, oida. Baina segurue arkitekto batek esan da, osea que... Oida. Eta jepetok esan da, bueno, irisgarretasuna izan dik, eskiarak nahiko... Bai. Zeak izan dizke. Gehien da gesteko. Bai. Segun hola zaren. Eta, bueno, baina lurren zati bat ja konponduta badau. Bai. Barra inguruko bentzet. Importantzena. Bai. Ba, hoxen. Ba, jepeto, 10 bat, Ba, agurtzeko ordua iritsi zaigu, ez dakit nola labur bildu dezakegun pixka bat aipatu dugun guzti hau, orain arte egin duzuen lan guzti hau, urteetan egiten ari zareten hau, antolatzen dituzuen ekintza eta jarduera guztiak, bai orain datorren apirilaren 23 eta 24an Beasainen eta Zaldibian, legazpirekin hasten ari. Zaldibian antolatu dituzuenak ere Goierriko beste asamblada batzuekin eta, bueno, espero duguna Gazteburuan, 17. Gazteburuan ere. Nola labur bilduko genuke? Ba, garbi uste egiten deula dana borondatez, asamblea lepua iriki bat, euzinen parte hartu nahikena, eta euzinen launtza ongitorri dana, eta alikta jende egin horbiltzea nahi deula gure gozeta, herri eiken seitza. Etortzeko, lasai, bildurripe, moengoz talde txikia, baina espero etorkizun baten gehiago izatea. Neko esan dumezela danan launtza da ongi etorri eta bai bakoitzen iritzi ematea edo parte hartzea edo behar bado norbaitek estenatoki bate bere gauzak aurkezteko, lasai proposatzeko, lasai etortzeko eta lasai idazteko. Bai, azkenen proposamen tontoek ez daula. Osa, ez izan nire bezala eta ez proposa guztakitze goza, baina, bueno. Osa, bai, baina, bueno, espazio guai bat da, animatzeko. Hori da. Ideia guzti die, ongietorrik iritzi guzti die, ongietorrik ikusi zuen, danak ezberdinak gehala, bertan garenak, osake, torri. Primeran, mentxe agurtuko dugu gaurkoa. Lazar bat izan da benetan, gaurkoan zuekin tertulioetxo hau partekatzea, asko ikasi dugu, gauza asko aipatu ditugulakoan nago, bozgora jo hau ere erabili dugu, gauzaren bat edo beste aldarrikatzeko, eta, bueno, nik uste garrantzitsua dela ez da. Gauza askoz gehiagoren inguruan ere hitz egin genezake, baina, bueno, lehendabiziko abia puntu bezala ondo dago. Nahi duzuenean hementsa dituzue mikroak zabalik. Gure partetik ezer gutxiko. Guk uste esan barrekoa esan deula, ondo esanak ondo hartuta gaizki esanak barkatu esaten da bezala. Eta hoxe, behiz esaten deuna, etortzeko. Launtza, behar da, eskertzen da, eta bai guk behar du, bai herrik behar du,
Eta bai gaztek behar do, ez? Gaztek izan behar do, mugitu izan behar do, gauzak antolatzen dituna izan behar do, gauzatan parte hartzen dona, eta gero ekintzat animatzeko dano gare, baina horren atzen inbardan lanketatako jende gutxi dau, benoneko esan domezela borondatze zitzen da, baina gero honen truken jasotzen da esker guzti eta ikusten dezunen jendea implikauta eta herri bizik, horre guztik, hoi ez da diruz, ordaintzen osak. Eta oita goatzea, danaz tala juerga biziontan, gaurren gora hauetan politika egitea egozta berrezkoa dala, eta talde txikiri eta pixkat musika zentro hortatik kanpo gehitzen talderi aukera emateare berrezkoa dala olako lekutan, eta hortako hori leku izan barra haula guargi. Bai, inizta ixe. Mila eskerri irukote. Ondo izan eta zortean. Eskerra asko. Aio! Guazen bai Este beltza, siberlutz, Rocky Man Denak eskiak haitian, guai Buyaka buyaka eskualeria dantzan Dantza gure gilan eskiak aidian Buyaka buyaka eskualeria dantzan Txiberrotxete